Gu Lurgori auzo kultura elkartekoaz, eta jakingo zunez, hau lehenko Lurgorik eskola zarra da hau, hau gazentu horixe, eta eskatzen dobena da, eta proposatzen dobena da, toki hau, gizartetxe bat izatik, bai ni gazte eta zarantzako, topagun bat izatik, danok elkartzeko. Eta torren marzoan goztin, torren nometan, absoluta guztiziok deitzen dugu batzar batera, parte hartzen, ugaz batera, eta bertan batzarien, ia absoluta horren proposamenak batzen dugu zen, hemen eskolean inguruen, zer egune da, zelako ideia dauzen, zelako proposamenak eta aportazioak dauzen, eta aportazio horrekaz batera, guk eukidugun proiektuari buelta bat egon, eta proiektu bat beti datzi, udaletxerako. Anima zaitez eta etorri matxarrera, zure ideiak eta proposamenak ematera, hemen egongo gara, 10 martxoak 5-ean,